Lecho calle 1, Raspas calle 2, Portugalete C calle 3, El Anchove Absoluto calle 6.
lehenengo ziabogako denborak Getxo 2:58 2:58 Raspas 2:22 2:42 Portugalete C 3:12 El Anchove 3:40 eta bigarren ziabogako denborak Getxo 5:36 5:36 Raspas 2:12 Portugalete C 2:54 5:54 eta el Anchove 6:20 El Anchove lehenengo kaletik, Arkonten igarren kaletik, Ume irugarren kaletik, Ondarru laugarren kaletik, Portugalete B zortzigarren kaletik, Bermeoa seigarren kaletik. Bidali dizkidazun azken mezuetan
Atzeman dizut alako etxipen bat, ez dena mintzo berba jakin garbietan, ez dena ageri inon idatzitan, ezagutu zintxudan garai bizia hietan, zinanura berri bete betian. Orduan zenion eskura zenitxuela, bizitzaren sua izan duten grinak, baina hitzak hartzeko moduak ez du erakusten zeinena. Ahaztu alditxuzu non dauden altxorbide sekretuak. Eta erantzuten ari nintzen une berean, pentsamendu batek harrapatu nau, ohartu gabe zuri daztera jarrita, nire buruaz ari ez zutena izan, besteak urte gure galerak islatzen dituen ispiluak. Ahaztu alditxugu non dauden altxorbide sekretuak.
Zoiko gauz bereziak Neu omen naiz lekuz kanpo Beti erdi galduta dabilen Kantu idazle outsiderra Nintzela etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte igurtzi zenituen Ez ziratorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian Ez ziratorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian Portugalete lehenengo kaletik, Kaiku A bigarren kaletik, Bermeo B hirugarren kaletik, Itsasoko A laugarren kaletik, Deustur B bosgarren kaletik, Deustur C seigarren kaletik. Etxera itzultzeko eskatu nizun espaloiaren beste aldetik Begiak igurtzi zenituen lekutik atera arte Begiak igurtzi zenituen Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan sasiotan masustarik ez dagoenian Ez ziratorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian Itzuliko naiz ez lehenago Beldurra diot zuen askatasunari Ez zidatorren egunaren ostian itzuliko naiz esan zenidan sasiotan masustarik ez dagoenian Ez zidatorren egunaren
gorio ez duzu parekorik. Soilik begiak isterakoan itzultzen zara zeugana. Betazalak erauztean. Zerbait garrantzitsua esan gura dut aitortu zidan, aintzaten hau zuen ohok isilarazteko bestekoa. Azkarrenak moteltzeko belaririk gabeko eztabaidan, arrazoiak musu dutzuzteko. Garrantzitsua zaizuen zerbait esan gura dut, ez zentzuetako inok ezan hau maitatu behar galdetzean. Oihartzunak jarbesten dit, etzen lagunak eta egunak, eskutik desagertzen zarete, itontzean etxerako tenorea. Datortzuen alakorik baduzu, gorrak minduko dituen, bermaren jabe bazara, utzidazu mailegatu, ase betez ez gehiago, osorik itzuliko izur, osorik itzuliko izur. Embarcaciones de la siguiente tanda, número 17, Deustu A, Lehenengo, primera calle, Getxo, calle 3, Deustu B, calle 4, Arcote B, calle 5, por favor acercaos a la salida.